Bueno, gatozen orain Euskal Herrira, Realak heldu den igandeko neurketa prestatzen jarraitzen du, eta Asier Ilarramendi eta Iñigo Martínez dagoeneko hemen dira Espainiako 21 urte zazpiko selekzioarekin, Errusia menderatu, eta gero Txori Castro sinadurak oparitzen aritu da, matea eskutan, baina oraindik ez da sendatu eta jakin dugu arratsaldean proba gehiago eginen dizkiotela sabelaldeko min horren diagnostiko zehatza lortzeko. Ikusi duzue, opor usaina zegoen gaur zubietan jendean dana joan da lansaioa ikustera, oporrengatik eta azken txanpak sortutako ilusioagatik ere bai. David Zurutuza ere azken 10 partidei buruz solastu da. Nik nire ustez polita bezala hartuko nuke ez. 10 partido gelditzen dira, inoiz baino hobeto gaude, 4. postuan eta hola hartuko nuke ez, egoera hau. Beti partiduro lasai joan gerala jolastera, eta hola eta ditugu partiduak ez. Naiz eta atzetik joan markagailuan buelta ematen jakin izan dugu, eta alde hortatik gu lasai gaude eta ni uste ez digula afektatu behar ez.